Kaixo denei, ongi etorriak bideo berri honetara. gaur komentatu nahi da, azken garaietan ematen ari dan, neko isilpeko aldaketa bat. E, ez da oso isilpekoa, baina gian, bai izan oso frikia gauza hori ez enteratzeko ni kasualitatez oso frikia naiz eta orduan pues, enteratu naiz, baina ez dakiz arte dan e, gauza zabaldua. Eta iruditzen zait, guretzako, guretzako ulertuta beti, nik kanalontania beti gu esaten detenean e, izkuntza komunitateari eta e, referentzia, bastante kritikoa izan daitekena. E, Twitch ezken nalian aldaketa batzuk ematen ari da. Afiliatu alin eta Euskal Streamer guztiak niak idala afiliatuak. Zuzeneko egiten baituzu, zuzeneko amaitu eta hori laburdu pasa arte, ezintzen un prinsipioz beste leku batean jarri ze beste leku batean jartzen bazenun, zure kanala itxi ezaketen, ez betetzatik akordia. Kendu dute. Edo, bueno, ez dakit kendu duten, baino e, kentzeko dia orduan ez badute kendu ere indik, buskendu kote laiztar. Azken egunetan, afiliatuok jaso dugu e, mezu bat, bueno, ez dakit afiliatuok edo e, jene baina bueno, gu, e, guk jaso dugu mezu bat, esaten duna e, Twitchen arpietzen bidez irabazitako irua, e, lehen e, iritsi bertzinen ateralizateko oren berrogeita marrera e, jetxi gute. Orduan. E, alde batetik dago kendutela dutela esklusibitatea, bestetik harpidetza bidez e, irabazetako diru kantitate, e, kantitatea, kantitatea gutxitut, osea, atera, atera, dezakezun kantitatea edo, edo muga errexago gainditzen da orain. Horlako zeki abetiz e, ba arrazoi bat. Eta arrazoia da, e, segurunik lehen aldiz denbora askoan Twitchi alternatiba bat agertu zaiola. Edo agertu altzaiola, zakigu, baina bueno, gauza hauek beti hor joaz. Twitchi agertu zaion alternatiba, edo, gerra eman godiola diruin alternatiba, da, e, denok ezagutzen dugun bat, eta e, YouTube. YouTube azken gara iotan, al, hainbat aldaketa egiten ari da, ba, Twitchek ditun aukera batzuk eukitzeko. Adibidez, bidez, Twitchek prime bidezko arpidetzak oso oso, oso e, popularrak ditu, e, eta antzeko zerbait sortu nahi dute e, YouTubeen. Horrek segurunago, ho, jende askoran bango dela, segurunago e, hortaz aparte, rai antzeko zerbait engute, e, live Direct uste ditzen dela, e, gauza konkretu hau. E, moderazio e, hobekuntzak ingoituzte, egin hainbat e, gauza bideratuta jenderentzako irakargarria izatea e, YouTubeen Me Mezori bakarrik eh, eh, YouTube horren fuerte doa, nahi dio aurre, edo nahi du izan alternatiba bat. Twitchentzako bai, baina baita Instagramentzako eta TikTokentzako, e, shortak dazkalako. Da eta zer dauka YouTubek, jendea. YouTube jende guztiak autzen du. Zeinek ez ezagutzen YouTube denek ezagutzen dute. Hori da, beste plataformek normalean ez daukatena. Nikora indik dauzkat lagunak, ezakitenak zerran Twitch, ez, ez dakitak Twitch, ez egin interesatu, ez diagarturatu, berdin ditu. Es la que te en Twitch. es de explicar tu ver. Eh, YouTube en, da, eh, con Etereta y ya está. Ya está. Esta Irutsensei, fuerte de la. fuerte de la. Esta van contura tu nais. Eh, Twitchek ere serio hartzen ditu lazen e, esan dituan aldaketez gain egin bat uste biek aldi berean. Ez izango den lehenago e, ikusgarri, baina biek egin Eta da e, zuzenekoak egitea jendezberniarekin. Normalean, Normalean gehiago balio du elkarrizketa formatu baterako, ez da formatu baterako bide jokutan ez dakit horrek zenbateko e, arrakasta ukiko Baina pantalla zatituko litzateke eta inbat pertsona ongo lirake e, aldi berean zuzenekoak egiten elkarrekin. Orduan, ikusten balin badago, baitu Twitchek eta bai e, YouTubek aldaketak egingo dituztela, Gainera, e, batzuk E, elkarrekin izango diala, e, segurunik bata besteari, batak besteari kopiatzen, pues hori aurre, aurreko e, garaietan gertatu da, pues, e, e Clubhouse-ekin, Clubhouse-ek petatu zunean, jende guztia izan bere alternatibak sortzen. E, Clubhouse-en pues zerbait. Eta orduan, arazo baten aurrean aurkitzen gea. Eta arazoa da, egure kampaina, e, euskaren presentziaren inguruan, beti izan da oso zentratua Twitchen. Eta, orduan, Twitchen egon da, bueno, alizan dugun bezala, jendea e, euskara sortzen. Zagertatzen da, askotan hori ez dela youtubera pasa. Orduan, aurreko bideoan ikusi alizan zenuten bezala, hemen jarriko izue testekatuta aurreko bideaz, bazen duten ikusi, euskerazko kanal gehienek ez dauzkate jarraitzaileak. Irutzen zait, bastante garrantzitsua izango zela, aliketa kanal gehien e, garei baten egin genuen bezala jendeak afiliatu alortzeko. aliketa kanal gehien iristea milara gutxienez, e, ondo posizionatuta goteko, hori, hori gertatuko balitz. Diotenez, 2008 izango da e, urte bastante kritikoa e, mundu honetan, estreminaren munduan. E, hor ikusiko alako edo ikusi egiteke lako edo hor e, gertatuko alako borroka bat e, YouTube eta Twitchen artean eta garrantzitsu izango litzateke e, YouTube aterako balitz irabazle nik pertsonalki ez dutela gaizki ikusten hor e, prestegotea izan ere YouTubek arazo bat kenduko liguk Twitchen zuzeneko bat egiten dutenean ez dut jarri euskera dela dala baino e, zuzeneko hori gero igotzerakoan YouTubean jar euskaraz dela. Ordun. E teknikoki YouTubek irasteak gerra hau ez litze uke guztiz gaizkitorriko izan ere e, horrela euskarazko duki aurkitza teorian errexaren golitze guke baina badago euskarazko dukiat YouTube. claro. <laughs> Horregatik. E, etzan kasuala izan, aurreko bideoa. Asi nintzen ikusten, e, berriak, ni gauza hoien oso jarritza ez, nire guztetan zait, gauza inguruan irakurtza, eta asi nintzen ikusten horren berriak. Eta gaur ikusi etenean e, dutela, berrogeita amarrera, esan da, jazta, jazta, jazta. Horrek esan nahi du, minimo serio hartzen dutela, minimo serio hartzen dutela. Nik ez dakit, zeinak irabaziko dun, ez dakit, irabazle bat egon gogan, edo ez dan egon gogan, haien, simplemente, e, alternatiba bat egotetik, e, pues, gehiago gotera pasakoa, eh? beste eszenario batera. Haien ez du inorrek irabazten baino aldaketa honek esan nahi du hartzen dutela. Eta orduan, mm, gustatuko litzake Euskal Komunitatea posizena duta gota hortarago. E, izan ere, gure izkursoan, beti esaten dugu Twitch, eta bai, Twitchen gabiltza. Mio Twitch da bide bat. Gure helburua ez da, euskera Twitchen egotea bai, bada helburua, baina gure helburua da euskara Twitchen egotea, gure helburua da jendea lekuan euskara egotea. Nerea behintzet. Nere helburua da jendea lekuan euskara egotea. Neri konkretuki mundu gustatzen zait. Orduan inet petatzen duen lekuan euskara egotea. Berdinet Twitch trobo edo zer berdinet eta bi hogeita urte interesgarria diskursori aldatzeko. Gauza hauek inoiz ez dakizu, gertatzen den momentura arte gertatuko dian edo zian gertatuko. Baino nire gomendiga da preste egotea eta aldala e, astea gaurtik euskara sortzen duen jendea jarraitzen eta euskara sortzen duen jendea, beste plataforma euskara sortzen duen jendea, hasia ila pixkanaka e YouTubeen gauza jartzen. Izan ere, bestela gertatuko zaiguna izango da YouTube kiraziko balu e, 0 zerorekin abiatuko gainela. Orduan, garrantzitsua da e, erreferenteak sortzen jutea, eta beti da ideia ide ona e, foko berri batean euskarazko pertsona bat gehiago gotea. Beti da berri ona e, leku berri batean norbaitek euskarazko edukia igotza. Ba hori, animatzen zaituztet, bide guztetatik, e, euskarazko edukia sortu, sustatu eta ikustera. Aleba. Onda izan, taurango bidera arte.